What? Bye. Kaixo, bai, egun on guztioi, bai, eta lehen dabizi hori ongi etorri First Lego League Euskadiko prestakuntza tailerren ziklora. Bai, gaurkoa, azken bigarrengo tailerra izango dugu, biharkoa da azkena, eta gure intentzioa gaur zuek ahalik eta informazio eta jakintza gehien jasotzea era alai eta gogotsu batean izango da. Zer modu zaudete, egoera badakigu, ez dela guk neko genuen bezalakoa, gogoratzen naiz, aurreko urtean, hemen bertan unibertsitatean hartu genizuen, tailer hauek egiteko, aurten ez da posible, baina guztiok pozik eta ondo egotea espero dugu. Tailerraz gozatzeko prest? Gu, egoera berri honetan ere, saiatu gara ahalik eta ondoen prestatzen. Eta zi horretik, hori ongi etorri eta nik daukadan informazioaren arabera, gaur lau ikastetxetatik ari zarete gure saioa jarraitzen. Beraz, ongi etorri guztioi. Alde batetik, Bihotz Gazte ikastolako DBH laugarren mailako ikasleak zaudete, bestaletik San Fidel ikastolako baita ere DBH lau mailako hainbat ikasle, Bermeotik ere Sagrado Corazon ikastetxetik DBH lau mailako hainbat ikasle, eta azkenin laugarren ikastetxea Kolegio Bizkaia, DBH biko ikasleak. Beraz, ongi etorri, eta, adi, ondoren datozen, informazio guzti hori, egoki jasotzeko. Jarraitu baino lehen, neure burua ere aurkeztuko dizuet, pentsatzen dut horri izena agertuko dela, ni Miren Ilarramendi naiz, Mondragon Unibertsitateko ikertzaile eta irakaslea. Nire ikerketa eta ingenieritzako arloa telekomunikazio, informatika, alor horietan egiten dut lana. Eta, Mondragon Unibertsitateak, Innovatsk berrikuntzaren Euskal Agentziarekin, Donostia sustapenarekin eta Deustuko Unibertsitatearekin batera, aurtengo First Lego League Euskadi ere antolatzen du. Eta gaurko hitzaldea neuk gidatuko dut. Denboraldi honetan, badakizue jokatu behar duzuen erronka tematikoa replay dela, baina hori ez duzuela zuek bakarrik, eta hemen Euskadin bakarrik ez gara guzti hau antolatzen ari. First Lego League Euskadiz aparte, mundu osoan zuen adinetako gazteak tematika edo erronka honen inguruan lanean dabiltza. Gutxi gora bera, 600.000 ikasle inguru mundu guztian zehar. Beraz, denon artean seguru gauza ederrak egingo dituzuela. Eta aurtengoan badakizu ezin den erronka, ezta? Jolasteko, kirola egiteko eta mugitzeko modua, irauli eta eredu berriak topatu nahi ditugu. Gizarte aktiboago bat lortu nahi dugu, aktiboago fizikoki, baina baita mentalki ere. Egoera berri, bizitzen ari garan egoera berri honek ere, hainbat gauza hausnartzera eman gaituzte, eta aurtengoan zuek ere arlo honetan lan egingo duzue, hori da gure proposamena. Orduan, zuen berrikuntza proiektuarekin laguntzeko, hitzaldi hauek antolatu ditugu, eta horretarako hainbat tailer desberdin daude, eta hainbat ikuspuntu eta profesional desberdinek euren jakintza eta euren egunerokoa kontatu dizuete eta jarraitzen dugu. Gaurkoan ere, hori egingo dugu, alde batetik zintzilari batzuk izan ditugu bidean, eta gaurkoan, osasun alorrean, aktiboki lan egiten duten, bi kirolariren hitzalditxo bat izango duzue. Saioaren izena, osasun planak gauzatu plataforma digitalen laguntzaz da. Eta bertan ezagutuko dituzue zer den osasun plan bat, hauek duten garrantzia eta plan hauek aurrera eramateko gaur egun, Atlon bezalako enpresa batek eskura duen plataforma digitala ere. Eta horretarako Kepa eta Malenek euren egunerokoa eta euren teknikak nola planteatzen duten guzti hau adieraziko dizute. Saioa ordubete ingurukoa da, hori da, programatuta daukaguna. Lehen ordu erdi 25 minutu Malen eta Kepak euren aurkezpena egingo dizue, euren azalpenak emango dizkizue, eta bigarrengoko atalean zuen txanda izango da. Zuek galderak egin alizingo dizkitzuete, bai Kepa eta bai Maleni. Eta horretarako, YouTubeko kanalean duzuen txata erabili beharko duzue. Gero berriz ere gogoraraziko dizuet.
baina galderak idaztako, bai, animatu, edo zer gauza, lasai galdetu, eta galderak idaztako mesedez zein ikastetxe eta zuen izenak esaten badituzue, ba, guri asko lagunduko dizuegu, eta horrela, ba, bueno, usten dugu guztiok hobeto ulertuko garela, bale? Beraz, danok prest bat zaudete, bai? Eta, bueno, besterik esanik ez daukaten ez nik oraingoz, ba, Malen eta Kepa, ba, zuei ematen dizuetitza, eta eskerrik asko bioi, zuei ere, bai, First Legolik Euskadin parte hartzegatik, eta beraz, ba, hori, nahi duzuenean, ba, aurrera. Bueno, ba, eskerrik asko Miren, ongi etorri danoi, eta, bueno, ba, egoera berezi honetan, saiatuko gare 25 minututan, ba, Atlon enpresak gizarte osasuntsu batei begira zer egiten dauen, ekarri dugu gauza, bueno, interesgarrienak edo pixkat aplikagarrienak izan likela, ze, bueno, ezagutzen dugu First Legoli proiektua gainetik ezagutzen dugu, eta, bueno, benetan interesantia jaku, ba, bueno, aukera daukotzuen nerabek horrelako proiektu internazional baten, ba, bueno, parte hartzeko, eta, bueno, nik uste nahiko motibagarria dela. Honekin batera, bueno, eskerrak eman Inobazk eta First Legoli aurrera eramateko lan egiten duzuen danoi. Eta, bueno, ba, proiektu honetan gurekin kontaktzeko aukera hori eukitxea. Vale? Eta, bueno, baina hau esan da, aurkezpenakin hasiko gare. Bueno, Malen eta ni Atlon kooperatibati gatoz. Atlon kooperatiba hori orain dela 31 bat urte sortu zen, eta, bueno, betidanik sortu zanetik orain arte lan ildo nagusia izen da gizarte osasuntsu baten alde lan egitea. Momentu honetan, 7 esparru desberdinetan lan egiten dugu. Eta, bueno, gainetik aipatuko itxu 7. Alde batetik formakuntza arautuan, klaseak ematen ditugu, Mondragon Unibertsitatean eta Arizmendin, hezkuntza formaleko ekintzak antolatzen ditugu, extraeskolarrak 10 ikastetxeetan Mondragon Unibertsitatean, aholkularitza zerbitzu badoko jarduera fisikoaren ingurukoak, kirol medikuntza zerbitzu bat eskaintzen dugu, kiroldegietako kudeaketa eramaten ditugu, 3 bizkar klinika ditugu, eta azkenengo puntu bat igual gaur gehien zentratuko garena izango da enpresetan langile osasuntsuak izateko plan edo jarduera desberdinak egiten ditugu. Eta honen harira, enpresetan azken urteetan hasi gara aplikazio konkretu bat erabiltzen eta horren aurkezpena izango da gaurkoa. Aplikazio teknologia, bueno, ba, jarduera fisikoa eta aplikazioa uztartzen, bueno, jarduera fisikoa eta teknologia berriak uztartzen dauen aplikazio bat. Eta, bueno, nondik gatozen esan da, ba, bueno, ni hasiko naiz nire burua aurkezten, nik Kepa Isasmendinaz, eta, bueno, ibilbide profesionala ero akademikoa lehenengo azalduko gutxi gora bera zein izendan, zuen adina, ba, bakitxe adin ezberdinetako guak zauziela, baina, bueno, ba, DBH laugarren mailan aukeratu behar dozu nien, ba, batxier bategin zer egin, ba, neuk be, zuetariko asko moduen, bateria argi ez naukon zerik ezi. Eta, bueno, batxergo zientifikoa egitea erabaki nauen, ba, bueno, nire gaitasunak eta nire interes nagusiak zientzietan zazelako. 2 urte eta gero, magisteritza eta matematikaren artean egon nintzen zalantzan, eta magisteritza egitea erabaki nauen Gasteizen, eta hau bukatu nabenien, ba, bueno, jarduera fisikoko lizentziatura ikasi nauen Huescan. Gutxi gora, guztira 7 urtetan ba, uztartu nauen ikasketak eta lana, eta, bueno, ba, 7 urtetan gero Atlonera iritsi nintzen, orain dela 10 bat urte, eta lehen aipatutako esparru desberdinetan lanean ibilinaz, eta, bueno, momentu honetan, Arizmendi ikastola egiten do lan, eta Mondragon Unibertsitateko kirol zerbitzuan berai, di lan horrik uztartzen ditu. Eta, bueno, jarduera fisiko aldetik, ba, ez daukot lan gauzan dirik eskubaloian jolastu izen do, eta zinitzen 12 urtekin, eta, bueno, poliki lehenengo ikastetxeko taldeen, gero Arrasateko taldean, ondoren Hueskara ikastera juntzen nien pixkat Hueskan jolastu nauen, eta, bueno, nik bai, beti nire bizitza bai egon da jarduera fisikoaren erlazionatuta, eta momentu honetan sorte hori daukot nire uztartzen dutela nire lana, eta ba, gustatzen jaten gauza. Eta Malen jarraituko bere aurkezpena egiten. Bai, eskerrik asko. Bueno, egunon guztioi, bai, eskerrik asko Miren aurkezpenagatik, eta baitxa antolakuntza ibatailer honetan parte hartzera
Gonbidatziarren, Kepak esan dauen bezala, ni Beatlon Kooperatiba Elkarteko langilea naz. 4 urte daramatzat, gutxi gora bera, eta bueno, Kepak ez bezala, nik nahiko garbi eukin hauen nahiko gaztetatik, nire ikasketak eta nire etorkizuna, jarduera fisiko eta kirol esparruarekin lotura izango zuen zerbaitekin egin nahi nuela. Orduan, egia da nik oso gaztetatik, txiki-txikitatik kirolarekin harreman zuzena izan dut, ikastetxean eskola kirola egiten hauen, gero handi egiten joan nintzen heinean, beste kirol batzuk probatu nitxun, saskibaloia, futbola eta atletismoa, eta azkenean, ez neukon denbora guztiak aldi berian praktikatzeko, orduan batekin gelditu behar izan nintzen, atletismoa aukeratu nauen, eta modalitate ezberdinak frogatu ondoren, pertiga jauziarekin geratu nintzen, ez dakidanok ezagutzen duzuen pertiga jauzia. Pertiga jauzia atletismoko modalitate bat da, non joaten garen korrika pertiga batekin, makil batekin, eta helburua da altuera zehatz baten dagoen listoia gainditzea. Eta lortu behar dugu alik eta salto handiena itxia. Orduan, hori izan zen gehien gustau jaten modalitatea, eta gaur egun hori praktikatzen jarraitzen dut. Prestakuntza, formakuntzai dagokionez, esan dutzuet, kirolarekin edo jarduera fisikoarekin ligatuta zauen zerbait ikasi nahi nauen, jarduera fisikoaren eta kirolaren zientzien gradua egin hauen Gasteizen, eta ondoren irakaskuntzako irakasleen prestakuntza masterra egin hauen. Behin ikasketak amaituta, Arraseteko Atlon enpresan lanean hasi nintzen, eta nik Keparekin batera Mondragon Unibertsitateko kirol zerbitzuan lan egiten dut, alde batetik, eta bestalde mugiment proiektuan lan itzen dut jarduera fisikoko sustapenean. Orduan, hori da nire aurkezpentsua. Eta aurkezpenak alde batera itxita, sartu gare pixka ja aurkezpen honetan. Guk aurkezpen txiki hau 4 zatitan banatuko dugu, alde batetik lehena izango da, osasunaren ikuspegi ezberdinak ezagutuko ditugu, danok osasun ikusten dugu, orokorrien gizarteak ikusten dugu, gorputza bakarrik osasuntxo gomi dela, eta ez, ikusiko gorputzaz gain, osasuntxo gomi den beste aparta, beste zati batzuk badazela, eta gorputza bezain importantia dienak. Gero, atlonetik zelan ikusten duen osasuna, eta, bio puntu horrek batera fango die. Ondoren, teknologia berriak izan dauen evoluzioa buruz hitz egin gau, eta ze teknologia berri sartu dien, azken aldean, eta ze indarrekin sartu dien, eta horrek, osasunaren jarraipena egiteko ematen duzkun aukerak ikusiko ditugu, eta bukatzeko, gure aplikazioa, Atlon Health aplikazioa azalduko, eta enpresa ezberdinetan erabiltzen dugun aplikazio bat darako. Aurkezpenakin hasteko, esan dagoen moduan, osasuna zer dan definitzea garrantzitsua ikusten dugu, batez aurkezpen honetan zehar askotan aipatuko dalako osasun hitza, eta igual komeni jaku baita aklaratzea kontzeptu hau, ze askotan osasuntxu egotea edo osasuna bailotzen dugula gaixotasun bat ez edukitzearekin. Eta, jarri dutzuet munduko osasun erakundeak nola definitzen dagoen osasuna, ez? Pixka bat mentalitate hori zabaltzeko, ez ukitzeko kontuan ez dela bakarrik gaixotasun eza, baizik eta ongizate fisiko, mental eta sozial bat. Orduan, osasuna ez dau osagai bakar batek determinatuko. Hemen jarri dutzuet 3 osasun mota nagusiak, osasun fisikoa, osasun mentala eta osasun soziala. Horrek dira gaur egun osasun tipo ezagunenak, baina horrez gain badaz beste mota batzuk ere. Osasun fisikoa da gehienok buruan daukoguna, ez? Gaixotasuna ez izatea, organismoaren funtzionamendu egoki bat, gero egongo litzateke osasun mentala bai, hau izango zen, norbaitek hau ez da bakarrik trastorno mental bat edukitza edo ez, baizik eta igual hori baino asko zabalagoa da, ez? Da autoestima maila altu bat izatea, norbera bere buruarekin gustora egotea, bizitzarekin motibatuta egotean, ezaugarri horrek izango zituen, eta azkenik egongo litzateke
osasun soziala, ez? Gu pertsonak izaki soziala garen heinean, harremanetan egotea gustatzen zaigu, bai, pertsonekin, eta bueno, izango litzateke horrekin erlazionatuta dagoena. Izan ere, harremanek asko baldintzatzen dute gure bizitza bai familiarekin, lagunekin ditugun harremanak, lankideekin, ikaskideekin, orduen guzti horiek izango lirateke ez. Eta horreik izango ziren 3 osasun mota nagusiak. Bota aurrera, kepa. Bale. Garbi geratu da orduan, osasunean gauza asko daukatela eragina, ez? Horietako bat garbi daukagu jarduera fisikoa dala, baina badakigu zen neurritan egin behar dugun jarduera fisikoa osasuntsu egoteko. Oda, ni osasuntsu egoteko zenbat jarduera fisiko egin behar dut. Norbaitek daki? Bueno, horretarako munduko osasun erakundeak 5 eta 65 urte bitarteko populazioarentzat gidalerro batzuk egin. Eta horra saltzen da, adin tarte bakoitzean sexuaren eta testuinguruaren arabera, zein neurritan egin behar dugun jarduera fisikoa. Horrez gain, hor bota dutzuet galdera bat. Bai, irakurtzen duzue. Jarduera fisikoa egiten ez duenak nahi ez duelako da? Eta iruditxo bat ere utzi dizuet azpian. Horrek die jarduera fisikoaren baldintzatzaileak izan be, kontuan izan behar dugu guztiok ez ditugula aukera berdinak. Horregatik, badaz, determinante batzuk hori eragin zuzena izango dutela ondoren jarduera fisikoan, ez? Non jaio garen, gure maila sozioekonomikoak, adibidez, nik dirua izan dezaket kiroldegira joateko, baina agian beste norbaitek ez dauka eta nahi dugu. Orduan, badaz beste gauza batzuk eraginak izango dutela jarduera fisikoaren praktikan. Eta horiek kontuan izatea ondoren jarduera fisikoa preskribitzerako orduan, oso garrantzitsua die kontuan edukitzea. Bale, eta guk, atlonetik etortzen jakunien ikasle bat, edo langile bat, edo kirolari bat, aholku eske, zego azkenien aholkulari bezala lan egitea askotan tokatzen jaku. Oso garrantzitsua ikusten dugu, hori, Marenek aipatutako 3 osasun horrek kontuan hartzen duen programa gauzatzea. Eta, honekin batera, aholkua jasotzera datorren pertsona, zintzuen bere motivazioak, bere helburuak ondo ezagutu behar ditugu. Helburuak beti zenbide zerbait betegarri batzuk, eta, helburu horri jartzerako orduen, berak daukon denbora, edo sakrifikatzeko, edo bere bizimoduagatik daukon denbora ere kontuan eduki dio. Honetarako, gure bezeroai galdetegi baten bitartez ezagutzeko aukera edukitzen dugu, gaur egun galdetegi hori gero ikusiko zuen aplikazioan bertan agertzen da, baina guk guretako garrantzitsua da lehenengo galdetegi hori aurrez aurre egitea. Horrek informazio asko ematen dagoelako eta gertutasun horrek, guk ikusten dugulako benetan dela garrantzitsua gertutasun hori adieraztea. Orduen, galdetegi hori, gure urtetako esperientziakin diseinatutakoa da, eta bertan, datu pertsonalak galdetzeaz gain, helburuei buruz ere hitz egiten dugu. Garrantzitsua da, galdetegi honetan ahalik eta informazio gehien ataratia, eta gure bezeroak ahalik eta hobekien ezagutzea. Ekintza motibagarriak izeteko, berak guregana gerturatu da, baina behin berak eman da horien urrats hori guregana gerturatzeko, guk oin bera motivatu behar dugu. Galdetegiaz gain, aurrerako azalduko zugun aplikazioan agertuko da galdetegi hori, baina bezeroaren hasierako egoera ezagutzeko 3 gauza edo 3 erraminta hauek erabilgarri zenlik. Alde batetik dau IPAK galdetegia, galdetegi hau da galdetegi unibertsal bat. Eta 4 galdera erantzun da, pertsona bakoitzak egiten duen jarduera fisikoa kalkulatzen da gutxi gorabehera. Eta galdetegi hau erabiltzen da, munduko lekuanetan kontrastatuta dau, eta da jarduera fisikoaren inguruko galdetegi unibertsal. Sartzen bazare interneten, galderak die, zenbat minutu
eman duzu jarduera gogorra eginez azken astean, zenbat minutu eman dituzu jarduera moderatu eginez azken astean, zenbat minutu eman duzu oinez ibiltzen azken astean, eta zenbat minutu eman dituzu egunean eserita, baina azken astean. Eta horren arabera, kalkulatzen dau zuen maila, izango da. Eta gero atlonetik, erabiltzen dugu beste bi jarduera nagusi. Bai, esan dauen moruan kepak ez, gure helburua da pertsona ahalik eta gehien ezagutzea lehenengo elkarrizketa honetan, eta galdetegi horrez gain, beste bi tresna ere osagarriak izan daitezke, pertsona hori gehiago ezagutu eta pertsona horrengandik informazio gehiago eskuratzeko. Inbody testa da tresna bat, etxeko pisu arrunt baten antzekoa da itxuraz, baina ematen duzku askoz informazio gehiago, ez? Honek gorputzaren konposizioa aztertzen dago. Orduan, alde batetik neurtzen dugu bai pisua eta altuera, eta horrekin batera kalkulatzen digu zuzenean ja gure gorputz masaren indizea. Hau da, pertsona bakoitzak bere altueraren arabera zein pisu izan beharko lukeen osasuntsu egoteko. Hori zuzenean kalkulatzen dugu berak, eta horrez gain baita ateratzen dugu gorputzeko zein masa dagokion muskuluari, eta zein masa gantzari edo grasari. Baitxa, ematen dugun beste informazio bat da giar masa eta gantz masa nola dagoen banatuta gure gorputzean, non pilatzen den agian gantz gehien, edo nun gutxien, eta giarrak berdin, nun daukagun masarik handiena, eta masa gutxien nun daukagun. Gainera, aukera dago elkarrizketa guztietan inbody hau egiteko eta horrek ahalbidetzen digu jarraipena egitea eta ikustea pertsona horren eboluzioa nolakoa dan. Horrez gain, esfortzu, daukagun atlonen dagoen beste zerbitzuetako bat, kepak azaldu dutzen moruan, kirol medikuntza da eta horrekin baliatuz, aprobetxatzen dugu gure bezeroengan azterketa medikoak pasatzeko, beraiek nahi izan ez gero. Askok ezagutuko dozue, batez ere agian kirolen batean federatuta bazaudete, ziurrenik pasatu dozuela esfortzu medikua, baina guk kirolari federatu ez gain, uste dugu komenigarria dela hau pertsona orok pasatzea, batez ere jarduera fisikoa egiten dauen pertsona orok pasatzea kirola azterketa medikoak, honek albidetzen digulako ezagutzea pertsona hori, eta ikustea pertsona horrek ariketa fisikoaren aurrean zein erantzun daukon, biriken aldetik, bihotza, giharrek nola erantzuten duten esfortzu baten aurrean. Eta, oin, behin gutxi gara bera, etorri jakun pertsona ezagutzen doula, oin, saiatuko gare azaltzen, jarraipen hori edo nola egiten dugu. Azken urteetan egisa da aldaketa handia, izan da horiela teknologia berriek eta azken 10-15 urteetan aldaketa nabari izan dela. Gaur egun, mugikor bat, pertsona guztiok daukogu poltsiko duen, eta mugikor bakoitzak osasun aplikazio bat izaten du. Normalien doainik izaten dana gainera, eta hori da, badato. Mugikorraz gain, jende askok erabiltzen dugu smartwatch bat. Zer dan smartwatch bat? Jarduera fisikoa, bihoztaupadak, deskantsua, eta ezaugarri gehiago edo variable gehiago neurtzen duen erlojuak die. Egia da, orain dela urte batzuk, erloju honek oso garestiak zirela, baina gaur egun, 25 eurotik aurrera lortu leike olako smartwatch basiko bat. Orduen, teknologia hauek guri asko laguntzen digute bezeroen edo, bezeroaren jarraipena egiterak orduan. Zergatik, bezeroak ezer idatzi gabe edo ezer klikatu gabe, automatikoki konektatzen denien mugikorra aplikaziora edo smartwatcha aplikaziora datu guztiak guk baditugu. Bezeroa edo enterau barik, gu datuak badauko, eta gu da datuen kudeaketa bat egitea.
Eta gaur egun da zen teknologia nagusiak, Bai, teknologiak evoluzionatu da heinean, ez, hainbat aplikazio sortu die, ez, aplikazio ezberdinak, gure jarduera fisikoa kontrolatu ahal digutenak, ez, eta hemen daukatzue zerrendatxo bat, Strava, Endomondo, Komoot, horrek die gaur egun dazen plataformetako batzuk, eta guk zehazki lan egiten dugu azken horrekin, initekin. Eta horrekin garatu dugu Athlon enpresan, osasun planetan, erabiltzen dugu Athlon Health aplikazioa, ointxe kepak azalduko duzkuna. Hori da, azkenen guk osasuna eta osasun horren kudeaketa eta esperientziak eta jakintza daukou, baina orain dela zigitzen lan honetan lanien, orain dela 7-8 bat urte, ez gauen ulertzen, aplikazio bat zelan, egin, zerre, olako gauzak ezakegun, nola aplikazioa gero Play Store, olako gauzak ezakegun, orduen, jogauen init enpresara, eta bueno, euren eta gure arteko lanketa baten ondorioz, sortu zen oin ikusiko aplikazioa. Aplikazioa behin barrura sartzen garenien, ikusiko zue goiko zatian, hor gorriz dagoetzuen goiko zatian, agertuko jaku adin biologikoa eta adin osasuntsuaren arteko harremana, bestetik egindako urrats kopurua agertuko jaku, ze gailu smartwatch edo gailu konektatu dan aplikaziora, erronken bitartez irabazitako puntuak, eta gero agertzen dabe bai zenbat kaloria gastatu dauen, eta gure bagauen jakin zenbat kilokaloria jan dauen, balantza horretan, garrantzitsua izaten dalako, beti kilokaloria gehiago erretzia jatea baino, argaltzea bada helburua eta kasu honetan helburu hori izaten da, hori bai sartzen diko gauela, smartwatchak ez dago automatikoki ez dakiz zer jando, nori sartzen diko gauen, baina goian ikusten den beste guztia automatikoki konektatzerakoan, datua hor dago. Eta gero, beko zatian, ikusiko gauena izango zen, kukiak dano dakitzu ezer dien, ez da? Zu sartzen zarenien leku batera, sartzeagati bakarrik zuia interes batzuk piztutzezu, ordena hori esan dutzezu interes horri daukotzula, eta agerten jatzu informazioa gai horri buruz. Beko zatia da, pixkat horren antzerako zerbait, baina agertzen dien gauza guztiak diek guk diseinatutako gauzak. Guzortutako albistea, guzortutako informazioa, orduan, ez da agertzen, ez dakiz web hori eta ez dakiz zer, baina guk sortutako albisteak izaten dira. Gero, ezkerreko zatian, dau apur bat epatuko txuet zer agertzen den, laburpena, datuak, blog, jarraipena eta beste hainbat puntu aurkitu daitezke. Eta, gu administratzaile moduen sartzen garenien eta igual hau da benetan garrantzitsuena eta hau azaltzera jungonaz, zer ikusten dugu. Hemen ikusten duzu adibidez, Athlon, MU, bezeroaren ezaugarriak, 57 pertsona apuntatu diela programa honetara, 57 honetatik 20% sedentarioa dela, 5% estresa sufritureikela, gaixotasun kroniko bat 15% daukola, hau bakarria galdetegia betetzerako orduan, informazio guztia agertzen jaku. Eta benetan, enpresa bat edo herri bat osasuntsu dauen edo ez dauen jakiteko, parametro oso erraza die. Eta erraz ikusten dienak. Eta honekin batera, hemen ikusten duzue erronkak, ez da, retos. Eta bengoz dau bat bakarriko jarrita. Hau izan zen proba piloto txikitxo bat ingauena, eta datu honik ez dio oso horregatik ekarri dugu hau, bestela konfidentzialtasunezko datuak dielako. Orduen, erronketan, bi eratako erronkak planteatzen ditugu. Erronka individualak, bakoitzari bere perfilaren arabera bidalitako erronkak, urrats kopurua, pisua galdu, bakoitzaren helburuetara berezen erronkak, eta bestalde batetik erronka kolektiboak. Enpresa bezala erronka berezi batzuk azaleratu. Ea munduari bira ematen dutzen hilabete batean.
enpresa guztiko pausua kontauta, mundua daukon kilometroak ikusitza, aber ematen du, aber lortzen duen hori, edo eberestera igotzea. Eta, erronka mota honekin, enpresa bezala identitate bat sortzeko aukera ematen dau, kolektiboa indartzeko eta askotan hori bultzatzen da, ez? Erronka eta feedbackak emateaz gain, oso garrantzitsua ikusten dugu, 15 egunean behin, 3 astetan behin, tailer praktikoak burutzea. Orduen, bezeroak gertutasuna sentitu behar da, hasieran esan du moduen. Hau ez da aplikazioak bidaltzen dugu eta jazta, ez da nahi gustatzen jaku sentitzia, mesutxo bat idazti duz, edo jaso dut informazioa, edo eta, hori asko lortzen da gertutasuna adierazita. Orduen, presentzia guretako oso garrantzitsua da, eta gogoratu behar duna beti da, teknologia berriek asko lagunduko digutela jarraipen hori egiten, baina presentzia ezin dugula alde batera utzi. Eta, ez dakit, zer egiteko auketun. Ez, azkenean, nik uste dut, azken finean pertsona bat motibatuta mantentzeko jarduera fisiko egiten, batez ere ez dagoenean ohituta, oso garrantzitsua dela, feedback hori mantentzea eta erronkak mantentzea, motibatuta sentitzen ez bada edo ez bada sentitzen agian impulso hori jarduera fisikoa egitari usteko aukerak areagotzen die. Eta horregatik nik uste dut tratu pertsonalak ere beste balio erantsi bat ematen dutza programa honi, ze hor beste pertsona batzukin harremana, aholkulariarekin harremana ere sustatzen da, eta azken finean horrek ere osasunean eragin zuzen aukiko dau. Orduan, teknologia bai, ohitu behar izan gara teknologia berrietara eta garbi dau hauek gelditzeko etorri diela, eta bere alde onak ditzu, baina ezin gara ahaztu beti gurekin egon dien balio horrietaz, pertsonarekin egotea, harremantzearekin, orduan, biak uztartzen saiatu behar gara ahalik eta ondoen. Horixe, gehitzeko. Ez dakit, 25 minututxotan zerbait, gure pelikulatxo hau kontatzeko aukera izan dugu, oin galderak daukotzuenak lasai asko esan, azaldu duen gaiai buruz, edo beste gai batzui buruz, osasunaren inguruko galderak izan ezkero lasai asko azaldu, eta oin ez bajatzue etortzen, eta lanean jarraitzen zendu zuenien, etortzen bajatzue edozein zalantza osasunaren inguruen, zer da, zer zan, ipak, naz gogoratzen, edo galdetegi horrek zertarako balio dau, edo, gure bi korreuak hemen daukotzue, mesutxo bat idatzi eta gure partetik esan egongo inungo arazori erantzuteko, edo... Eta, oin apurtxo bat igual gure aurkezpentsoa bukatuko da, Mirenek hartuko da hitza. Hori da, lehenengo eskerrik asko, bai Kepa, bai Malen, oso interesgarria, nik gustora egonez behintzaten zuten, espero bestaldian dauden, 4 ikastetxetako ikaslei ere asko gustatu izanaz, oso gauza interesantiak komentu dizkigutzue. Lehenko esan dugun bezala, guain galderen txanda litzateke, mesedez hori txata erabili, YouTubeko txat hori, albaldin badazue hori esan nundikan egiten dezuen galdera ere. Eta, galdera jasotzen hasi bitartean ni neu, lehenengoko galderan bat botako dizuet, berotzen juteko pixkat. Malen, komenta dezu hori, aurkezpenan hasieran oso interesgarri eritu zei gaina, egila da, guri osasunetaz, osasuna hitza etortze zaigunean burura, lotura zuzena fisikoak egiten dugu, ez? Eta komentu dituzu, daudela beste atal batzu, askotan ahaztu ite zaizkigunak. Oain gaina bizitzen egean egoera honetan ikusten, pixu handia hartu duela beste osasun. Ez dakit, zuen enpresara etortzeianean, aholkularitza, enpresa, neuk ere unibertsitatetik hartu izan dut parte, zuen osasun planean, horreiten dezuen, lehenengoko galdetegi horren ondoren, benetan gehien kezkatzen zaituzten atalako, ondorio estatzen dezuena, benetan osasun fisikoa da, edo beste
Ez, pixkat, zuek benetako datuak erabilita, eta bueno, posible baldin baduzu behintzat esan, ez? Zein da, igual, nun jarriko zenukete ardura gaur egun? Nik uste dut, esan dutena, osasun mota ezberdina da, baina bai uste dugu guk jarduera fisikoak eragin zuzenena izan dezakela osasun fisikoan. Orduan, igual, balantza baten jarrita bai egiten dugula, batez be, osasun fisikoan lan edo, hortan eragiten dugu gure lanean, baina egisa da jarduera fisikoaren praktikarekin bitxartez, osasun mentalian be onurak lortu ditzakegula. Orduan, pasatzen dugun inkestengatik galdetegien bitxartez, batez be osasun fisikoarekin erlazionatutako baloreak hartzen ditugu, baina gero osasun plan bat garatzerako orduan, bai saiatzen garela, 3 osasunak lantzen. Tailerren bitxartez eta jarraipenaren bitxartez bai lortzen dugula harremantzea, orduan osasun sozialak be pixu hartuko leuke, eta gero ja jarduera fisikoaren praktikaren bitxartez ja bai osasun fisikoan eta mentalian be eragitzen saiatzen gara. Jale, eskerrik asko. Guk gehien bat, jarduera fisikoa, jarduera fisikoa erabiltzen dugu herramienta bezala, beste osasun montak lantzeko, zan daiteke. Herramienta batera ikusten dugu herramienta, aproposa dela, beste osasunak lantzeko. Bai, ez, azkenien ez daudela aparte, bat landuta bestietan ere daukala eragin zuzena, erabat ados. Daukau lehenengoko galdera bat, bai, zer izaten da bezeroak gehien eskatzen dutena? Kirol gehiago egiteko plana, dieta aldatu, nondik etortze zaizkitzue eskaerak? Nik uste dut, askotan jarduera fisikoan praktikarekin lortzen duguna da, askotan itxura fisikoa hobetzea, argaltzea, eta askotan helburua be hori izaten da, asko motibatuta sentitzen di jarduera fisikoa egiteko, itxura estetikoagatik, esaterako, askok ez daue pentsatzen, hone jarduera fisikoa ingo dut, edo gustauko jaten plan honetan parte hartzea, honek dauko onurengatik, izaten dira askotan jasu zen ez du, nik argaltzia nahi dut, zerri nahike, orduan ja, badakitu, baina nik uste dut askotan izaten dela batez be hori itxura fisikoa argaltzearekin erlazionatutako gaiak, eta gero igual baita errutina bat jartzea. Ze askotan izaten dien nahiko askok daukago ohitura igual praktika esporadiko gaur mendira noa, bi astetan lanpetutan hau ez dut ez erringo, orduan askotan nola antolatu aste bat, gauza guztiak egin ahal izateko, eta hortan ere laguntzen dugu. Bale, osondo, eskerrik asko. Bihotz Gaztea ikastolatik, hemen, beste galdera bat, eta galdera da, bezeroen medikuarekin informazioa partekatzea posible izango litzateke, eta zenbait kasuetan lagungarria izan daitekela uste duzue? Hau da, bezeroak, bere medikuakin, guk atzoneko mediku, kirol mediku bat badauko, eta hau gehien bat horitzen da, espezializatzen da, edo egiten da esfortzu frogetan, naiz eta egunen baten gure bezeroren batekin zerbait ikusten badabil belauneko minakin, edo dabil berriko minakin, zer edukatu liken, nondik edo radiografia bat, egiteko aukera da zen. Hori alde batetik. Beste alde batetik, eta igual hau Malenek hobeto azaltzeko gai izango da, zeberak lan horretan itxen dau, Eusko Jaurlaritzatik mugiment proiektu bat martxan dau. Mugimenten helburua da, jarduera fisikoa kiroldegietatik ataratia. Segatik, jarduera fisikoa ez dalako bakarrik igeri egin, edo biziketan ibili estatikan, edo pesak egin, edo ez da hori bakarrik. Eta hor, erlazionatu behar die beste entitate batzuk herrietakoak. Izen dikela sarren egoitzak, izen dikela osasun zentruak, eta hor dau plan bat, igual Malen jarraituzuk, zein urrinetik ezagutzen proiektu hori. Mugimenten proiektu horren helburua da, batez be, pertsona inaktiboak identifikatzea, eta gero pertsona inaktibo hauen bizitzan txertatzea jarduera fisikoa. Ze, askotan, esan dauenak epak, helburua da kiroldegitik ataratzea, ze kiroldegira joaten danak, ja jarduera fisikoa egiten dago. Orduen, saiatzen gara identifikatzen inaktiboak dien pertsona horreik, eta hoiengan jarduera fisikoa txertatzen. Eta hor, bai garrantzitsua da,
zehar lerroan lan egitea, entitate desberdinekin, ez? Izan daiteke osasun etxearekin, sarren egoitzarekin, hezkuntza sistemakin. Orduan, hor informazio trukaketa horrei esker, bai daukagula aukera informazioa gurutzatu, pertsona horrengandik informazioa jasotzeko, eta horren arabera, saiatzen gara, bere esan duten determinanteak ezagutu, eta jarduera fisikoa txertatzen ze. Askotan, esan dutena, jarduera fisikoa egitea ez dau, gure esku dau, baina beste gauza batzuk ere baldintzatzen dute. Orduan, kontuan izan behar ditugu beste gai horreik, pertsona bideratu jakin ahal izateko. Ez dakit, galdera oso interesgarri izen da, etorkizuna bide horretatik doia, orduen, DBH-bi edo laun etorkizun hori ikusteko gaitasuna eduki badaue, bastante ondo. Bai, ez nik uste dut, bioien erronketan hor badukatela, ez, zer harakatu eta nondikan, ez dakit. Nik bitartean, beste bat animatzen dan bitartean, nik beste galderatxo bat ingo dizuet, bale? Galdera bat, igual pare bat lotuta. Alde batetik, zein adinetako pertsonak hartzen duten normalian parte zuen programetan, bai? Eta zein izango litzat, zein dan zuentzako publikoik zailena, hau da, bai, anima goitega, baina gero zein portatzea txintxuena, badao adinetan, generuan, aldetikan, alako patroirik identifikatzen zue, ez, igual gero gazteueke ikusteko, ez, nun jarri indara, baitu, hauekin gehiago kostatze bat, lan, motibatzeko zer gehiago inberra daukau, edo, bai, ez dakit, lertu den. Alde batetik, saiena, da desmotibatuta datorren pertsona bat. Azken ningú enpresa batzutara uten garenean, eta, enpresa horretako arduradunak erabaki dabe proiektu honetan, eta sinistu dabe proiektu honetan, baina benetan langileak ez da hainbeste sinisten. Orduen, prozesu hori langilea sinestaraztea eta pixka motibatzea, hori izaten da pixka latosuna. Norbain motibatuta datorrenien, dana errazten dau. Eta lehenengo gauza hori lortu behosuna, bera engantzatzea, bera motibatzea, desmotibota badator. Eta bestalde, zeintzuk dien perfil gehien etortzen diena, nik esango nauke, garai batean, bere bizitza eskolarrean, ikasten zabien nien, 12, 13, 14 urtekin, hor, kriston bajoia egoten da, jarduera fisikoa egitearena, 14 urtetik gazten die, eta hortik, eta 25 urtera artero, nera bezaro luzero baten hor jartzen garen nien, eta 25, 26 urtetik lanien hasten zaren nien, beste ohitura batzuk, ez dakit, buruen sartzen die, eta 25 urtetik aurrerako perfil asko egoten da. Eta gehien bat izaten da perfila hori, 13, 12 urtekin kirola ero jarduera fisikoa itxi dauena, ez delako bere momentuan engantxau, orain dela urte batzuk, banakako kirolak egitea, ezauen oso ondo ikusitako ikusita ez ezauen ohiturarik, ezauen kulturarik, gaur egun gimnasioetara juteko, spin egiteko gauen kultura hori orain dela urte batzuk ezauen, eta zuri saskibaloia edo zure herriko kirol hori ez bajatzun gustatzen, gelitzen zitzen hor, inorendako zona batean, inor esan arduratzen zutaz, eta egon jendea egoten da, 15, 10 urte kirola egin gabe, eta 25, 26, 30 urtekin, gainbeste feedback daukau kanpotik, jarduera fisikoa egin behar da, mugitu egin behar da, ez dakiz zer, momentu baten neuronak itxen da, ni basirin bina, ez da nundik hasiko naz. Eta sartzen duzu Googleen, eta jartzen zelan hasik, edo komo empezar a hacer, eta gertzen jatzu web horri mordo bat ez dakiz zer, eta jende hori dortzen da gure gana gehien bat. Oso ondo. Eskerrik asko, beste galdera bat, bai, jarri dut hemen, igual aurrekoakin pixkat lotuz, beste komentatu zen proiektu horren inguruan nipentsatzet, ez? Pertsona nagusiekin eta lan egiteko. Galdera konkretu da, pertsona nagusi horiekin nola lan egiten duzu, digitalki zaila izango dela suposatzen dut? Bai, normalien
pertsona helduak gaur egun ez dauke igual horrenbeste ohitura gailu teknologikoak erabiltzeko, ez? Egia da, etorkizun baten bai aurre ikusten dugula ja, pertsona helduak be, teknologiakin lotura handiagoa eukitzia, ze ja gaztetatik erabiltzera ohitu gara, orduan uste dugu jarraipen hori eta feedback hori egitea erresagoa dela, baina gaur egun bai dela oso zaila bat ez dagoelako ohiturarik erabiltzeko. Orduan, gailu teknologiko hauek erabiltzen die jarraipena egiterako orduan, ez beraien egunerokotasunean. Gu joaten gara datuak bertan bolkatzen eta ikusten dugu bere evoluzioa zenbatekoa dan. Baina informazio trukaketa hori bai izaten dela zailagoa. Informazio trukaketa hori ematen da gu pertsona horrekin elkarrizketan daukagunean. Ez da izaten gailu teknologikoa eta plataforma bolkatzen dien momentu horretan izaten da pixkat motelaua prozesu hori. Dena den, bai egoten dela informazio trukaketa eta bai dauela aukera jarraipen hori egiteko. Vale, eskerrik asko. Ez dakit beste inor animatzen dan beste galderan bat eitea? Bestela ez dakit zerbait gehitzeko edo bukatu horretik nahiko zenukete, edo gazte hauei, ez, nun behoien erronka gauzatzakoan, nun ikuste dituzuen zuen beharrak edo, ez? Bueno, nik uste dut hor, gizarte bezala erronka handia daukula mugikortasuna, hau da, herrietan bizi garen behintzat, kotxea behar du edo zertarako, hiriburuan bizi zaretenok ez dakit, baina hemen nabaria da, kilometro batera eukitzen dugu ikastetxea, kilometro bira eukitzen dugu lantokia, jende asko kotxean juten da, eta nik uste dut hor erronka gizarte bezala badaukagula erronka nabari bat. Bestalde, aipatutako hori, osasun planetan, aholku planetan, medikuen presentzia be, nabaria handitu beharko da poliki-poliki eta gizarteak eramango gaitu horretara. Eta hirugarren, izan dute, mugikortasuna, medikuena, eta gero beste lan eremu handi bat, izenbida gizartea, gero eta adin nagusikoa dela. Orduen, hor egongo da hemendik urte batzutara, egongo die 65 urteko jende pilo bat, espero dugun jubilazioa eukitzea eta jubilatuta egotea, baina, hor egongo da jende masa bat, orain arte ez dela egon, eta, beraiekin gauzak egiteko aukera aurre ikusten du. Eta gero, kontuan eukitzea mugimendu danak balio dauela. Esan nahi dut, ez dela joan binaz mendira, joan binaz kiroldegira, danak balio dau hemendik eta autobus geltokira oinez joatia, balio dau erosketak egitera oinez joatia, balio dau gure etxera oinez igotzea. Orduan, naiz eta igual gure eguneroko bizitzan ez daukogun ordu eta erdi eskaintzeko, ez dakit, saskibaloian jokatzeko, badaukogu horren ordez zerbait egitea, ez? Ni lanera oinez etorriko naz, gaur ezin dutelako kirolikin, etxera oinez igoko naz, edo erosketak egitera oinez joango naz, gaurko egunean ez dutelako aukerarik euki kiroldegira joateko. Orduan. Mugitzea da garrantzitsua, gure gorputzei mugimendua ematea, eta guzti horrek kontatzen dauela, osasunean. Vale, eskerrik asko, Malen, Kepa, ez dakit, beste galdereik ez dut ikusten hemen txatian, orduan, ondo iritzen bazaizu edanoi, hemen, bukoko deu, mila esker, parte hartzeatikan, eta, azaldu dituzuen, gai guzti haueatikan, pentsatzen dut, bestaldean dauden gazte guzti horiei inspirazio gisa edo ideak hartzeko eta gauza, nola dan jakiteko asko balio izango diotela. Eta, ikusiko, bale? Eskerrik asko. Bestaldean zaudeten, bestaldean zaudeten ikastetxe eta ikasle eta guztiei ere, eskerrik asko, Afraslego Ligen tailer hontan parte hartzeagatik,
espero zuentzako ere lagungarri izana, gaurko goizeko tailertxo hau. Eta esan dakoa, Kepak eta Malenek lehen utzi dizue behoien kontaktu, edozein duda, edozein gauza bali mozkatzue, lasai galdetu behoiei zuzenean, edo, Innobasken bitartez, zuen ikastetxeak daukaten kontaktuen bitartez ere, hemen gaude, zuei laguntzeko prest. Ados? Besterik gabe, hementxe, utziko deu. Eskerrik asko guztioi. Arte, gut. Gerarte. What?